Ze ona. Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Gehiengo sindikatak mobilizazioa burutu du Bilboko epaitegien aurrean Bizkaiko metalaren hitzarmenarengatiko. Greben baitan akusatu dituzten 3 langileen epaiketa salatzeko 2 urteko espetxe zigorra eskatzen dizkiete langilei. Gaurkoa gainera ez da gaiarekin lotutako azken epaiketa urriaren 4an beste 2 langile epaituko baitituzte. Arratsaldeon guztioi, grebarako eskubidea kriminalizatu nahi dela salatu du Euskal Gehiengo Sindikalak. Gainera kriminalizazio hori erabaki politiko baten ondorio dela ohartarazi dute. Kriminalizatzeko saiakera hori erabaki politiko baten ondorioa dela. Erabaki hori instituzioen eskutik etorri da. Bereziki, Urkullu lehendakaria buru duen Eusko Jaurlaritzatik. Eguneko beste lerroburu eztabaida ezina, pandemia, krisi ekonomikoa eta estatutua dira eztabaidagai nagusiak ostegun honetan Legebiltzarrean. Legegintzaldi honetako lehenbiziko eztabaida eguna dugu gaurkoa. Goizteko 9 hasi da osoko bilkura. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak datorren urte politikorako lan ildoak aurkeztu ditu bertan, eta arratsaldeko ordu biterrietatik aurrera oposizioaren txanda izango da. Berrikuntza, jasangarritasuna, kohesioa eta autogobernua dira etorkizuneko gakoak garai berri honetan. Kataluniara begira ordea, posizioak berresteko balio izan zuen Espainiako gobernuaren eta Generalitatearen arteko atzoko bilerak, eta erroko auzietan lehen bezain urrun daudela erakusteko. Pere Aragones eta Pedro Sánchez Kataluniako eta Espainiako presidenteek eperik gabeko elkarrizketa izatea nahi dute bileraren osteko agerraldian agerian utzi dutenez. La nostra proposta de resolució del conflicte és amnistia i referèndum. I aquests són els nostres objectius a la negociació i això és el que anirem a defensar. Pues evidentemente ni el referéndum ni la amnistía es posible, ¿no? Gainera beste egun batez gora egin du argindarraren prezioak Hego Euskal Herrian eta Espainian, bada Espainiako argindar sistemako zentral nuklearren geroa berriro mahai gainean jarri dute Madrilgo gobernuak faktura txikitzeko asmoz hartu dituen neurriek. Zentral nuklear guztiak baimena agortu aurretik ixteko mehatxua egin dute argindar konpainiek. Alta Espainiako gobernuak erantzun die ixteko azken erabakia berea duela sektore arautua delako argindarrarena. Si los propietarios de una central en un determinado momento consideraran que deben cerrar, que quieren cerrar, tienen que solicitar autorización para que se analice si es posible autorizar o si por el contrario, por necesidad de garantizar esa seguridad de suministro, no se les autoriza el cierre. Por tanto, no podrían hacerlo por sí solas. Aipatu dugu lehentxeago legegintzaldi honetako lehenbiziko eztabaida orokorra hasi da goiz honetan. Udane Arbeok egin du lehenbiziko bilkura honen jarraipena. Legealdiak urtea bete berri duenean, Legebiltzarra bere ohiko jardunera heldu da 2 urteren ostean berriro ere legebiltzarkide denak bertan direla eta gonbidatuekin egin dena. Aurrez aurreko jarduera berreskuratuta jarleko guztiak bete dituzte gaur legebiltzarkideek, hori bai manparak tartean dituztelarik. 75 legebiltzarkideak bertaratu dira politika orokorreko azken pleno egin zenetik 2 urte pasa diren honetan, iazko inbestidura saioaren salbuespena kenduta. Alderdi politiko nagusietako ordezkariek bertati bertara jarraitu dituzte hitzaldiak. Ortuzar, Otegi, Morales eta Garrido ikusi dira tartean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldu nagusiak ere bai eta Denis Itxaso Espainiako gobernu ordezkaria. Eduki politikoari dagokionez, Iñigo Urkullu lehendakariaren hitzaldiak markatu du eztabaidaren mamia. Pandemiaren egoera eta hura kontrolatzeko neurrien arintze posiblea, suspertze ekonomikoa eta horretarako beharrezko diren inbertsioak eta autogobernua. 3 ardatz horien gainean aritu da. Berrikuntza, jasangarritasuna, kohesioa eta autogobernua dira etorkizuneko gakoak garai berri honetan. Pandemiaren bilakarak eragindako itxaropenetik ekonomiaren susperraldia izan da lehendakariak egin duen hitzaldiaren ardatzetako bat. Gaur inbertsio publikoa iragarri du susperraldi hori bultzatzeko. El importe de este programa extraordinario será de 250 millones de euros que se sumarán a los más de 1.000 millones que recogerá la propuesta de presupuestos 2022 y a los fondos de recuperación y transformación que llegarán desde la Unión Europea.
La capacidad inversora total del Gobierno vasco para el próximo año será de 1.600 millones de euros. Beharrezko autogobernua ere ipini du mahai gainean. Legebiltzarrean adostasun sendo baten bila eta Espainiako estatuarekin aldebiko harreman berrituan oinarrituta. Eusko Legebiltzar parean berriz, Tubacexeko langileak izan dira gaur, autokarabana bat egin dute eta bihar batzordea zuzendaritzarekin bilduko da berriro. Eusko Legebiltzarreko osoko bilkurarekin bat eginez, Tubacexeko langileek kotxe karabana egin dute Gasteizera, goizeko 9:00 Laudioko lantegitik abiatuta. Tubacexeko enpresa batzordea enpresarekin bildu zen atzo eta bihar beste bilera bat egiteko deia egin zuten, aldeak asebetetzeko eta gatazka konpontzeko irtenbide bat bilatzeko. Langileen ordezkariek zuzendaritzari eskatu diote uko egin diezaiola auzitegi gorenean aurkeztutako helegitari. Izan ere EAEko auzitegi nagusiak 129 lanpostu deuseztatu zituen eta Tubacexek kaltetuak berriro onartu behar izan zituen. Gainera 2024 arte enpleguari eusteko konpromisoa eskatu du, grebari amaiera emateko. Eta Laudioko eta Amurrioko lantegiei etorkizuneko bideragarritasuna emango dien irtenbide bat negoziatu, adostu eta sinatza onartzen badu bakarrik egingo dio uko enpresak helegite horri. Zuzendaritzak mahai gainean jarri zuen aldi baterako enplegu erregulazioa aplikatzen bitartean langile koporren 100 sortzea. Enpresak urte amaierara arte plantatzen duen lan erregulazioko espedientaren negoziazio epea akordiore gabe amaitu zen joan den astean. Konpainiak greba bertan behera uztea eskatu du, eta komitearen gaineko presio hori areagotu egiten da grebak jarraitu ala ez bozkatzeko batzar bat proposatzeko hasitako sinadura bilketarekin. Sustatzaileek langileen 133 babesa behar dute, oraindik ez zeukatelako. Bilera Jaurlaritzak bultzatu zuen Gasteizen eta Elena Perez lan eta gizarte segurantzako sailburu ordeak parte hartu zuen, gatazkaren benetako egoera ezagutzeko. Grebalaria Gasteizera joan dira berriro gaur Legebiltzarrera politika orokorrari buruzko eztabaida egiten den lekura. Laudioko lantegitik irten dira eta kotxe karabana batean egin dute Arabako hiriburuerainoko ibilbidea. Bada eguerdiko magazinean, Ixon Erretes eta Sergio Zabaia, Tubacexeko Lab sindikatuko langile batzordeko kideak izan ditugu gonbidatu nagusi atzo Jaurlaritzarekin bildu zen langile batzordea. Enpresako zuzendaritza erean zelarik behar ginen uneko aldarteaz eta erronkez aritu dira biak entzun ditzagun. Kaleratuen zerrendako langileria altan dago, enpresak ordaintzen dio soldata, baina greban gaudenez greban jarraitzen dugu eta ez gara lanera sartzen ari. Momentu aproposa zala, azkenian ERTE horren inguruan hitz egiten genuenean, konponbide bat gauzatzeko edo bilatzeko gatazkari, ereak sortutako gatazkari. Orduan guk berme batzuk eskatzen genituen, enplegu berme batzuk, eta enpresak esun horretan sartu nahi, enpresak guaindekan segitzen du kaleratzen intentzioekin, eta horri ez bada gure lan baldintzen murrizketarekin, eta orduan hor geratu zen akordiorik gabe. Lan gatazkekin jarraiki TPPCB-ko langile batzordea auzitegietara itzuli da gaur enpresak iragan apirilean alde bakarretik erabilitako aldi baterako lan erregulazio espedientea epaitu baita. Bi aldeen artean ez den akordiorik egon eta sindikatuek helegitea jarri zioten. Beharginek elkarretaratzea egin dute epaitegiaren aurrean eta bertan izan da Aiara de Urreta kazetaria. PCB ITP aerioko langileak epaitegira itzuli dira. Zuzendaritzak apirilean martxan jarri zuen aldi baterako erregulazio espedientea epaituko da. Akordiorik gabe ezarri zuen espedientea zuzendaritzak eta ondorio sindikatuek helegitea jarri zuten. Epaiak birritan arrazoia eman die eta langileek azaldu dute zuzendaritzak ez duela onartzen epaiak esaten duena. Badirudi zuzendaritza ez da onartzen tribunalak esaten duena. Lehenik eta behin egin genuen ERTE bat eta galdu zuten edo irabazi genuen geuk, erenean bebai epaiketan irabazi genuen eta oraintxe bertan ERTE hau guk esaten genuena da ERTEa igual ondo zegoela eginda, baina
lanpostu guztiekin. Gainera, grebalariek salatu dute behin baino gehiagotan saiatu direla zuzendaritzarekin eta lakuarekin harremanetan jartzen, baina ezinezkoa izan dela. Guk komitea ez daki zenbat daramagu, urte eta terdi ezin izan dugu zuzendaritzarekin hitz egin. Eta Eusko Jaurlaritzarekin ere ez. Hala ere, jakinarazi dute urtebete baino gehiagoren ondoren urriaren 6an bilera izango dutela Eusko Jaurlaritzarekin. Aipatu berri duguna ez da izan, gaur Bilboko auzitegian jazo den epaiketa bakarra izan ere metaleko langileen aurkako epaiketa lakuako gobernuaren erabaki politiko baten ondorio dela salatu dute sindikatuek. Gaur egun 7 langile daude inputatuak eta gaur horietako 3 epaitu dituzte, bertan izan da Aiara de Urreta. Bizkaiko metaleko 3 langile epaitu dituzte gaur Bilboko auzitegian. 2 urteko espetxe zigorra eskatzen dizkiete beharginei 2019ko Bizkaiko metaleko mobilizazioetan parte hartzeagatik. Hala, grebarako eskubidea kriminalizatu nahi dela salatu du Euskal Gehiengo Sindikalak. Grebarako eskubidea kriminalizatu nahi da. Lan eta bizi baldintza duinak babesteko borroka guztiak kriminalizatzeko nahia dago. Kolektibo oso baten, sektore baten borroka eredugarria gauzatu duen langileen borrokari aipua kendu nahi diote. Gainera, kriminalizazio hori erabaki politiko baten ondorioa da sindikatuen esanetan. Horrez gain, Eusko Jaurlaritza patronalaren alde jarri zela gogoratu dute sindikatuek eta lakuaren jarrera kritikatu dute. Era berean, enpresariek erabateko impunitatea dutela ohartarazi dute. Horrez gain, enpresariak ez ditugu ikusi epaiketei aurre egiten, espetxeratzeko eskaerei aurre egiten. Erabateko impunitatearekin jarduten dute norbaitek ahalbidetzen duelako, sistema osoak ahalbidetzen duelako. Hala ere, gaurkoa ez da azken epaiketa metaleko langileentzat. Urriaren 4an beste 2 behargin epaituko dituzte eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek 23 hilabeteko kartzela zigorra eskatu dute. Ostera, Ursula von der Leyenek aste azkenan iragarri legez Europako Batzordeak Europako Chips legea proposatuko du, baina oraindik ez du aurkezteko datarik. Asmoa megafabrikak eraikitzera animatzea da, eskala handiko erdiero aleak ekoizteko estrategikotzat jotzen dena. Izan ere, mikrotxipen eskazia izaten ari da ehunka euskal beharginen buruko mina Gasteizko Mercedes-Benzen lantegiak ohiko jarduera berreskuratuko du datorren astean. 3 astez izan du geldirik ekoizpena autogintzako osagaien merkatuan dagoen krisiagatik. Volkswagenek berriz kontrako panorama du. Datorren astean egun bakarrean egingo baitute lan eroalen faltagatik. Orain ekonomia arloko gai nagusiari helduko diogu argindarraren prezioak beste marka bat hautsi du handizkako merkatuan batez beste, 198 euroan ordainduko da gaur megawatt ordua. Era berean, Teresa Rivera trantsizio energetikorako ministroak ziurtatu du, faktura elektrikoa merkatzeko neurriek ez dutela arriskuan jartzen konpainia elektrikoen errentagarritasuna. Beste maximo historiko bat erregistratu du gaur argindarraren prezioak Espainiako gobernuaren dekretua onartu ondoren bigarrenez. Pedro Sánchez gobernuko presidenteak argindar konpainien gehiegizko irabaziak murriztuko dituztela iragarri zuen, eta sektoreak berehala erantzun dio dekretuari. Asteazkenean jada 13% igoera izan zuen megawatt orduaren prezioak aurreko egunarekiko, eta ostegunean bataz beste 188,18 euro ordainduko da egunean zehar, beste 9% igoera erregistratuz. Horri, foro nuklearraren mehatxua gehitu behar zaio, zentralak itxi beharko dituztela adierazi baitzuten gobernuaren dekretua iragarri eta ordu eskasera. Teresa Rivera Espainiako trantsizio energetikorako ministroak gogorarazi die zentralak ixteko azken hitza gobernuak berak duela. Hain zuzen, onartutako neurrien bidez behin-behinean argindar konpainiek 2.600 milioi euro gutxiago jasoko dituztela kalkulatu du Riverak. Kopuru hori kontsumitzaileei bideratzea da gobernuaren asmoa,
eta horrekin batera, beste zenbait erabaki hartu zituen ministroen kontseiluak. Besteak beste, fakturari eragiten dioten zergak murriztuko ditu aldi baterako, eta energia konpainiek ordaintzen duten 7% argindar sorkuntza zerga barkatzen jarraituko dute beste urte erdiz. Horiekin, eta beste hainbat neurriekin, faktura 22% murrizteko helburua jarri du gobernuak. Gurean, Ela eta Lab sindikatuek gobernuaren behin-behineko neurrien aurrean sektorearen kontrol publikoa eskatu dute asteazkenean. Hala, ostegunean Bilbon egitekoa den mobilizazioarekin bat egin dute sindikatuek. Argiaren tarifazoari ez, Iberdrola errudun lelopean. Ez da ofiziala, baina Espainiako gobernuko ministro ematek egin dio erreferentzia dagoeneko hainbat hedabidek kaleratutako informazioari nolabait berretsiz 15 euro baizik ez dela igoko gutxieneko soldata eta berau iraietik jasoko dela 2021 urtea amaitu arte. Ondoren igoera handiago bat adostu duten edo ez dute jakinarazi, baina informazioa ontzat emanda Hego Euskal Herriko 64.000 behargin inguruk 975 euroko soldata jasoko lukete hil honetatik aurrera, 950 eurokoa jaso beharrean. Bestelatik esparru arau emaile egokiago eta eraginkorrago bat lortzeko premia dute unibertsitate publikoek. Hori nabarmendu zuen atzo Eva Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak Euskal Herriko Unibertsitatearen ikasturte hasierako ekitaldian. Atarian aldiz elkarretaratze bat antolatu zuten EHUko gehiengo sindikalak eta zenbait ikasle elkartek langileen prekarizazioa eta euneizen finantzaketa salatzeko. Langileen prekarizazioa eta diskriminazioa salatu dute Euskal Gehiengo Sindikalak, Ernaik eta ikasle kontseiluak. EHUko ikasturte hasierako ekitaldian. Izan ere, irakasle askok lanaldi partzialeko kontratuekin jarraitzen dutela ohartarazi dute. Hau da 400 eta 700 euro bitarteko soldata jasotzen dutela. Horrez gain, euneiz unibertsitate pribatuaren kontra egiteko elkarretaratzea ere egin dute. Bide batez, sindikatuak salatu du diru publikoa erabili nahi duelalakoak unibertsitate elitista bat finantziatzeko. Horren tramitatzen ari da, eta azken finean da unibertsitate pribatu, elitista bat, eta aparte larriena izango zen, bideratuko dituztela fondo publikoak, diru publikoa, unibertsitate pribatu elitista bat finantziatzeko. Bestalde, Eva Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak hezkuntzaren arloko profesionalei aitortu dizkie egindako lana eta erakutsitako konpromisua. Ikasten, ikertzen, kudeatzen, divulgatzen, eta guzti hori gure unibertsitate komunitatea osatzen duten lagun guztien eta inguruko erakundeen lanari esker izan da. Gainera, Iñigo Urkullu lehendakariak ere hitza hartu du 2021-2022 ikasturtearen erronken berri emateko. Badugu ikasturte honetarako helburu zehatza. 100% aurrez aurreko irakaskuntza bermatzea. Gauzak horrela, Urkulluk eskerrak eman dizkio unibertsitate komunitateari 18 hilabete hauetan egindako ahaleginengatik. Baina beste ahalegin bat eskatu die, pandemia erantzunkizunez eta profesionaltasunez gainditzeko. Eta Nafarroara jauzi eginda administrazio auzitegiaren azkeneko ebazpenak Euskal Herria Bilduk Cowork Kids aurreria programaren arduradunaren kontratazioaren aurrean jarritako helegitea babestu du. Administrazio auzitegiak arrazoi eman dio berriro Iruñeko udal oposizioari. Nafarroako administrazio auzitegiaren azkeneko ebazpenak Euskal Herria Bilduk Cowork Kids aurreria programaren arduradunaren kontratazioaren aurrean jarritako helegitea babestu du eta beraz adierazi du hura legez kanpokoa izan zela. Euskal Herria Bilduk salatu zuen Iruñeko udalak 2020ko azaroan eginiko Celia Pinedoren kontratazioa legez kanpokoa izan zela, udaleko plantilla organikoan aurrikusten ez den izendapen. Askeko lanpostua sortu zutelako. 10 hilabete hauetako kontratu horren kostea Navarra sumak bere gain hartzea eta ez udalak. 10 hilabete daramatzagu kontratu ilegala ordaintzen. Eta bitartean ehunaka txiki babesik gabe geratu dira auzo
apalenetan. Hain zuzen ere, administrazio auzitegiaren ebazpenak tesia babesten du eta azaltzen du existitzen ez den lanpostu bat ezin dela sortu, udalaren barne araudiak babesten ez badu. Ondorioz ez bat zegoen postu hori ezin zela hori bete eta ordun planteamendu guztia ilegala dela. Alderdi Sobiranistaren hiriburuko bozeramaile den Joseba Asironek kritikatu du Navarra Sumaren gobernuak eragiten duen diru publikoaren xahutzea eta salatu du eskuinak egineko kudeaketa ideologizatua. Alkate bezala funtzionatzeko duen alde bakartasuna. Josek aipatu du 10 aldiz dagoeneko Nafarroako administrazio auzitegiak eman digu arrazoia. Gaiz aldatuta Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak emandu azken hitza oraingo zaren arabera, ezin zaio jarri helegiterik larumaterako euskal presoen eskubideen alde arrasaten antolaturiko protestari. Halako mobilizazioak soilik komunikatu egin behar baitira eta ez baimendu. Beraz, adierazi du ez duela debekatuko martxan. Zalaparta sortu da arrasaten edo sortu dute Madrilen arrasatera begira. Zalaparta beste behin etako kide izatea leporatuta kartzelan dagoen preso bati egingo dioten ustezko gora zaharreagatik. Eskuineko egiturak dira salatu direnak EAJko kidek egin bezalaxe. Gurean, Inazio Oiarzabal sareko bozeramaileak heldu dio gaiari, ekimenaren zergaitia azaldu du, beraz entzun dezagun. Bai, egia esan, argituta gaude egon diren erreakzio olatu horrekin, guk beste askotan egin bezala, legea betetzea eskatzen ari gera, presoek bizi duten salbuespenezko legedi hori bertan geratu eta legeak dioen bidea presoei egiten uztea eskatzeko beste mobilizazio bat da, eta egia esan harrituta izaten ari den Oiartzunarekin eta gehiago Sarek bere ibilbidean egindako dinamika eta ekimen guztietan parte hartu ere duten asko, zalantzan jarri dutelako mobilizazioaren zergatia, mobilizazioaren helburua, eta argi eta garbi esaten dugu orain arte egin bezala, hau ez dela egingo omenaldirik, eta ez dela bide hortatik egingo den ezer, baizik eta bizi den salbuespenezko legedia bertan bera geratu eta legedia arrunta aplikatzeko eskaera egiten duen mobilizazio bat dela. Aparte, aske dira atzo goizen Lapurdin atxilotu zituzten 4 gazteak, Frantziako poliziak 4 gazte atxilotu zituen atzo goizean Urruñan eta Hendaian. Uztailaren 14an Frantziako egun nazionalaren harira Lapurdi kostaldeko hirian egin zuten manifestazioan gertatutakoak lirateke atxiloketen zergaitia. Baionako polizia judizialak zabaldu duenez, Frantziako bandera bat lapurtzea leporatzen diete atxilotuetako 2 eta beste 2 autoritate publikoaren ordezkari bati eraso egitea. Eta nazioartera begira eperik gabe negoziatzeko prest agertu dira Pedro Sánchez Espainiako estatuko presidentea eta Pere Aragones Generalitateko presidentea. Kataluniako auziaren aurrean jarrera aldenduak dituztela onartu dute, halere elkarrizketa mahaian biltzen segitzeko borondatean berretsi dira biak. Abia puntu erabat kontrajarrietatik hasi dute Kataluniako elkarrizketa mahaiaren lehen bilera Espainiako eta Kataluniako gobernuek. Generalitateko presidente Pere Aragones eta Pedro Sánchez Espainiako gobernukoak agerian utzi dituzte bataren zein bestearen helburuak ez direla une honetan bateragarriak, baina eperik gabeko negoziaketa garatzeko konpromisoa agertu dute. Gatazka konpontzeko bidea amnistia eta autodeterminazioa direla nabarmendu du Aragonesek, eta hain zuzen hori defendatu eta eskatuko duela argitu du bileraren osteko agerraldian. Sánchezek bere aldetik hori ezinezkoa dela azpimarratu du. La nostra proposta de resolució del conflicte és amnistia i referèndum, fi de la repressió i autodeterminació, i aquests són els nostres objectius en la negociació i això és el que anirem a defensar. Pues evidentemente ni el referéndum ni la amnistía es posible, ¿no? Y no solamente porque desde el punto de vista de la Constitución española no se incorpore, sino porque también consideramos que la sociedad catalana lo que no puede es sufrir mayores desgarros, mayores fracturas. Hala ere, bi aldeek euren arteko arazoei irtenbide adostuak emateko borondatea dutela nabarmendu du Sánchezek, eta pozik azaldu da Generalitateak asmo bera agertu ziolako. Aragonesek ostera gobernuen arteko elkarrizketara itzultzea ospatu du, baina aurreko elkarrizketa prozesuetatik aldendu du oraingoa. Negoziaketa berriro hastea suposatzen baitu honek bere ustez.
Hala, bilerak balio izan dio Kataluniako gatazka elkarrizketan oinarritutako konponbidea beharrezkoa duela berresteko, azaldu duenez. Kiroletan berriz Aimar Olaizolak azaroaren 13an esango dio agur pilotari, Sorterrian arrastoa utziko du lehen mailako 14 txapel lortuta eta 23 urteko kirol ibilbide profesional oparoa eginda. Erretiroa hartuko du Aimar Olaizola pilotariak. Astelenean deitu zituen komunikabideak eta asteazken honetan eman du esperotako albistea. Goizuetarrak agur esango dio frontoiari azaroaren 13an jokatuta bere azken partida profesionala Jaioterrian bertan. 1988ko apirilaren 12an Lekunberriko Jaian Jai pilotalekuan profesionaletan debuta egin eta 23 urtera emango dio amaiera bere ibilbideari. 23 urte, 1307 partida, 26 final eta 14 txapela. Hori da Olaizola bigarrenak osatutako bidea orain arte. 52 urte beteko dituen egunean agurtuko du ibilbide profesionala eta egindakoarekin pozik agertu da erretiroa iragartzeko eman duen prentsaurrekoan. Azaldu duenez, baiko enpresarekin adostuta hartu du erabakia. Momentu politean utzi nahi zuela argi edukita. Inoiz ez da gizu ze momentua den egokina, pilota usteko, hainbaz urten ondoren, eta nire ustez behintzat doain momentu politia da. Bildutako palmaresa izugarria izanagatik garrantzi handirik ez diola ematen onartu du agerraldian. Nola nahi ere, inoizko pilotari onenetako bat izan da Goizuetako aurrelaria. 3 txapelketa nagusiak irabazi dituzten 6 pilotarietako bat da Olaizola bigarrena. Retegi bigarrena, Fernando Arretxe, Abel Barriola, Juan Martínez Dirujo eta Mikel Urrutikoetxearekin batera. Baina zenbakien gainetik beste gauza askorekin geratuko dela nabarmendu du. Nire ustez nik txapelketa guzik hartu txapelik ez baldin bana uki bezala, segi beste bat irabazteko, eta nik uste azkenen numero gor daude, palmaresa hor do, politia da, dudik gabe, baina nik uste kirolan orokorren esango nuke eta pilotanen ere ustez bintzat ez da bakarrik titulok, txapelak, nik uste gauza pila bat daudela gehiago. Erretiroa hartu bitartean gutxienez 6 partida gehiago jokatuko ditu eta 2 txapela gehiago ere eskuratzeko moduan da. CaixaBank Masterseko finala jokatzekoa du igande honetan, eta San Mateo txapelketako final erdia ere irailaren 26an. Albisteiaren amaierara iritsi gara. Ibilbedi musikatalde iruindarrak agerraldia bestia plazaratu du Nafarroako hegoaldean euskal hizkuntzaren alde aritzen den eta kantaren izen bera duen kanpainarekin bat eginez. Horixe da jarraian entzungo dugun kantua besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. Ez lurrata ez iturri